Berehala, Mikel Irizarrek eta Intzane Gardokik aurkeztuta Izaro, euskararen inguruko albistegia. Eta gauean, futbolaren ondoren euskal zinea. 12:25 gutxiagotan Imanol Uriberen Segoviako iesa luzemetraia bikaina. Euskadi, telebistako albistegiei arretarik handiena jartzen dien komunitatea da. Horretxegatik, egunez egun euskal telebistako albistegien audientziak gora egiten du. Horrela, gaur egun ETV batean, eta Teleberri ETV bian, euskaldun guztion eguneroko informaziogune nagusi bihurtu dira. Euskal Telebista, informazioan aurrenak. Gaur, etxerako asegururik osoena, eta profesional ekipo honena zeure zerbitzura edukitzeko, aski duzu zenbaki hause markatzea. Mafre Hogar, bai esan. Deitu eta ikusiko duzu, 911-888, Mafre Hogar asegurua, zeu etxerako. Ez da ez erraza izaten ohean lasai eta eroso jatea. Ona hemen konponbidea. Ohean egon behar duzula nahita nahiez, edo besterik gabe ohean gozaldu nahi duzula, maitxo hau ezinbestekoa duzu orduan. Tolesgarria da eta nahi duzun moduan jarri daiteke. Sendoa da eta gogorra. Lau gurpil ditu batetik bestera mugitzeko. Tolesgarria da erabat eta edonon gorde daiteke. Gaixorik bazaude eta ohean egon behar baduzu, zenbait leku izango duzu gauzak usteko, dena eskueran. Otorduak ez ezik beste gauza asko ere egin daiteke bertan, irakurri, idatzi, edo telebista ikusi afaltzen zaudela. Zeu jarri nahi duzun altueran eta nahi duzun moduan. Badakizu, eginekoa dela ohean patxadan gozaltzeko eta guztiz erosoa erabateko atsedena behar duten gaixoentzako. 2 koloretan duzu mai bikaina hau. Kolore zuriko maila 4.995 pesetan. Eta kolore beltzeko maila 4.995 pesetan. Egin zure eskaria 902-10-10 telefonora deituz. Kontrarreemboltsoz kreditu txartelaz edo El Corte Ingleseko erosketa txartelaz ordain ditzakezu.